laguneko lagunak ongi etorri gure kanalera. Gaur bi aplikazio dakarkizuet. Gailuen artean fitxategi handiak azkar eta erraz transferitzen lagunduko dizutenak. Wormhole eta Send Anywhere dira aplikazioak. Beraz, has gaitezen. Wormhole web aplikazio simple eta segurua da. Gailu batetik bestera fitxategi handiak bidaltzeko aukera ematen dizuna. Ez duzu ezer instalatu behar, ezta erabiltzaile profilik sortu behar ere. Hasteko, nabigatzailea ireki eta wormhole.app web orria bilatuko dugu. Erabiltzeko oso erraza den orrialde hau kargatuko dugu. Partekatu nahi ditugun fitxategiak hautatuko ditugu edo zuzenean kuadro honetara arrastatuko dugu. Fitxategiak igo ondoren, Wormholek deskarga esteka bat sortuko du. Esteka hori noiz ezabatzen nahi dugun ere aukera dezakegu, orduak edo deskarga kopurua aukeratuz. Dena prest dugunean, esteka kopiatu eta artxiboak deskargatu behar dituen pertsonari bidaliko diogu. Hartzaileak esteka ireki baino ez du egin behar bere nabigatzailean fitxategiak deskargatzen hasteko. Oso erraz. Wormhole ezin hobea da transferentzia azkar eta seguruak egiteko. Honena da, estekak 24 orduren buruan borratu egiten direla, segurtasun handiagoa izateko. Orain ikus dezagun nola erabili Send Anywhere. Send Anywhere fitxategi handiak transferitzeko ordenagailuan zein mugikorrean erabil dezakegun aplikazio bat da. 10 gigaraino bidaltzen utziko digu doako planean. Lehenik Send Anywhere aplikazioa deskargatu eta instalatuko dugu mugikorrean. Bere webgunetik edo mugikorraren aplikazio dendatik deskargatuko dugu. Ordenagailuan berriz ez dugu ezer deskargatu beharko. sendanywhere.com web orrian sartzearekin nahikoa izango da. Aplikazioa bi gailuetan irekiko dugu. Kasu honetan, fitxategi batzuk bidaliko ditut mugikorretik ordenagailura. Interfaze simple bat ikusiko dugu, fitxategiak bidaltzeko eta jasotzeko aukerekin. Bidali nahi ditugun fitxategiak hautatuko ditugu eta bidali botoia sakatuko dugu. Fitxategiak kargatzen direnean, berehala aterako zaigu 6 digituko kode bat. Kode hori beharrezkoa da hartzaileak fitxategiak jaso ahal izateko. Gailu hartzailean Send Anywhere irekiko dugu eta 6 digituak jasotzeko atalean idatziko dugu. Transferentzia berehala hasiko da. Send Anywhere ezin hobea da transferentzia azkar eta seguruetarako. Eta hau da dena gaurkoz. Espero dut lagungarria izatea eta aplikazioei etekina ateratzea. Gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanalean arpidetzea. Hurrengora arte.